Ekainaren batean, Bizkaia frontoian jokatuko da aurtengo eskuz banakako final handia. Bertan, Jokin Altuna amezketarra eta Iñaki Artola alegiarra izango ditugu nor baino nor. Jokin Altunak txapelketa ez zuen oso ongi hasi, Larrazabal kontra galduta, baina ondoren Zabala, Dario eta Laso gainditu ditu finalera iritsi ahal izateko. Artolak berriz final laurdenetan Elordi eta Etxeberria gainditu zituen, eta Lasoren kontra galdu. Final erdietan Larrazabal gainditu behar izan zuen finalera iritsi behar izateko. Gehienen ustetan, Altuna favorito izango da, 3 txapel jada badituta, buruz-burukoa. Gainera, beti favorito ateratzen da buruz-buru jokatzen duenean, baina horrek ez ditu partiduak irabazten. Bestale, Artolak bigarren finalera iritsi da, naiz eta lehenengoa ezin izan zuen jokatu lesioak. Lesiori jokatu behar lukeela ematen du, eta lai izaten bada, eta berak dituen errekurtso ugariak ateratzen baditu, bere aukerak izango ditu. Igandean, derbi itxurako final honetan, duda guztiak argituko zaizkigu. Ea zein ateratzen den aurtengo txapeldun. Jokin Altuna amezketako mago handia, edo alegiko Iñaki Artola indartsua. Ea final on bat eta zoragarri bat eskaintzen diguten, eta hoberenak irabazi dezala. Zorte on bieri. Gustatu bazaizu, eman like bat eta subskribitu.